Irekidu maranetik deitzen dio food truck. Ikertxarrik ez dizu topa eta good luck. Baina esan izun ta berriro eroroitu zak. Txapa motia marruan uzapore aura. Irekidu maranetik deitzen dio food truck. Ikertxarrik ez dizu topa eta good luck. Baina esan izun ta berriro eroroitu zak. Txapa motia marruan uzapore aura. Iru mosketero eta d'Artagnan. Guk sukaldatu eta Zaila izango da erabakitzea nork aukeratzen duen zer ikusi. Aldatu Euskaltelera Netflix, Amazon Prime eta Max barne, hilean 45 € ordainduta. Kontratatu 17 berrogeian dendetan eta euskaltel.euse. Euskaltel, zer nahi duzu bihar? Pasaden asteko denboralearen ondorioak jasaten jarraitzen dute. 200.000 gora identifikatu dituzte dagoeneko eta hiriburuaren inguruko herrietako egoera larria da oraindik. Atzo, Paiportara eginiko bisitan, herritarren haserrea izan duten nagusi Espainiako errege-erregina, Pedro Sánchez eta Carlos Mazón ikustean. Euskal Herriak ere elkartasuna erakutsi nahi izan die Valentziarrei eta laguntza ugari bidali da Euskal Nazioko hainbat puntutatik. Eguerdion. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako zerga erreformen aferan, negoziazio eta paktu bateratu baten aldeko autua egin du EH Bilduk. Eta guk uste dugu erreforma fiskala den sakonera handiko erreforma politiko bat ezin daitekeela, hasi EH Bildurik gabe. EH Bildu kanpo utziz, EH Bilduk irabazi zituen azken hauteskundeak Gipuzkoan eta Araban. Edozein kasutan hirugarren eragile politiko baten parte hartzea behar du erreforma fiskalak edo aurrekontuen onarpenak. Indarkeria matxistari dagokionez, 2024an urtarrila eta iraila bitarte, 5.000 eraso matxistatik gora izan dira Euskal Autonomia Erkidegoan. Emakundek zabalduriko datuen arabera, 5.278 eraso erregistratu dituzte Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan. Eguerdion guztioi. Ordubiak eta 2 diren honetan emango diogu hasiera aste honetako lehen albistegiari. Valentzian, denboraleak sortutako hondamendiaren ondorioak ikusgai dira oraindik. Dagoeneko 200 hildakotik gora erregistratu ditu Generalitatak. Valentzia hiriburu inguruko hainbat udalerritan, Aldaia, Masanasa edo Paiporta kasu, kaleak garbitu eta herritarrei behar dituzten baliabideak banatzen dihardute Bolondresek eta erakunde publikotako hainbat langilek. Azken udalerri honetan, tentsioa izan zen nagusi atzo Espainiako errege-erreginaren, Pedro Sánchez Espainiako presidentearen eta Carlos Mazón Generalitateko presidentearen bisita gauzatu zenean. Euskal Herriko hainbat puntutatik laguntza bidali dute Euskal Herritarrek. Haserrea, ezinegona, amorrua eta oinazea dira nagusi Valentzian, mendeko euri denborale bortitzan agertatu eta ia astebetera. Izan ere herri kaltetuetako bizilagunek laguntza besterik ez dute eskatzen eta agintarien kudeak eta eskasa salatzeko kazerola da egin dute berta. Espainiako errege-erreginak Paiporta bisitatu zuten atzo, Pedro Sánchez Espainiako gobernuko presidentea eta Carlos Mazón Valentziako Generalitateko presidentea alboan zutela. Herriko dozenaka boluntariok eta bizilagunek haserre hartu zituzten agintariak irainduta eta tartean zeuden Revuelta eskuin muturreko erakundeko kideak eta euren gain hartu dituzte Sánchez presidentearen aurkako erasoak. Ikur neonaziak ere ikusi dira Paiportan. Polemikak gorabehera, herrietako bizilagunak eta milaka voluntarioari dira kaleak lehen goratzen eta horiei gehitu zaizkie Euskal Herritik joandako pertsonak eta suhiltzaileak besteak beste. Bien bitartean oraindik ere urak hartuta dituen guretan bilaketa lanek jarraitzen dute hildako gehiago aurkituko dituztelakoan, hori dela eta larrialdi zerbitzuen lana errazteko beste 48 orduz luzatu dute mugikortasuna murrizteko agindua. Azken orduetan hainbat gorpu aurkitu dituzte Valentziako hondartzetan eta momentuz 200 gora hildako utzi ditu euri denboraleak iturri ofizialen arabera. Oraindik ere Mediterraneoko kostaldea bizupean dago euri bortitzagatik eta uholdea jazo dira Tarragonako zenbait gunetan.
Euskal Autonomia Erkidegoan, EH Bilduk paktu global baterako deia egin du zerga erreformari dagokionez. Peio Txandianok, Gasteizko Legebiltzarrean koalizio subiranistaren bozeramaile denak, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoari batera eragingo dion negoziazio bat aurrera eramateko eskatu die EAJ eta PSE-ri. Paktu global bat, 3 herrialdei eragiten diena, hain zuzen ere, paktu global bat da. Oraindik ez ditugu terminoak ezagutzen, baina omen adostu dutena da, egin dute akordio politiko bat, EAJak eta PSEek 3 batzar nagusitan onartzeko norma foral bat. Baina badaukate arazo txiki bat, eta da borondate demokratikoak 3 herrialde hauetan utzi duen argazkia. Eta horren borondate horren ondorioz, EAJak eta PSEek ez daukate gehiengorik ez Gipuzkoan eta ez da Araban ere. Eta guk uste dugu erreforma fiskala den sakonera handiko erreforma politiko bat ezin daitekeela, hasi EH Bildurik gabe. EH Bildu kanpo utziz, EH Bilduk irabazi zituen azken hauteskundeak Gipuzkoan eta Araban. Edozein kasutan 3. eragile politiko baten parte hartzea behar du erreforma fiskalak, edo aurrekontuen onarpenak. Harmonizatu behar baditugu, politika publikoak, bai diru sarrerei dagokionez eta bai gastuari dagokionez, hasi gaitezen hitz egiten. Zein da arazoa ez hitz egiteko fiskalitatearen inguruan? Gaur goizean aurkeztu ditu Bilboko udalak hiriak datorren 2025erako izango dituen aurrekontuak. Informazio gehiago dauka Xabi Alok. 719 milioi euroko aurrekontua onartu du Bilboko udalak, Bilboko historiako aurrekonturik handiena izango da eta herriarentzako udal zerbitzuak finkatzen jarraitzea izango da udalaren helburu nagusia eta horretarako pertsonak, auzoak eta hiriaren garapen ekonomikoa izango ditu ardatz. Juan Maria Aburto alkateak esan duenez, aurrekontua bat dator udalaren errealitate ekonomikoarekin. Bilboko udalak hiriaren historiako aurrekonturik handiena onartu du eta 719 milioi euro bideratuko dira Bilboren ongizaterako. Zein da geure lehentasuna? Zerbitzu publikoak mantentzea, kalitatezko zerbitzu publikoak. Horretarako gaude hemen, bilbotarrok behar dituzten zerbitzuak prestatzeko, emoteko. Hori horrela urtengoa baino 2,6 hazi da Bilboko aurrekontua, beste modu batera esan da 2024ko aurrekontuak baino 18 milioi euro gehiago izango ditu hurrengo urtekoak. Juan Maria Aburto Bilboko alkateak adierazi du aurrekontua bat datorrela udalaren errealitate ekonomikoarekin eta diru sarrera gutxiagori ere aurre egin beharko diola udalak mutualisten kolektiboari funtsak itzultzearen eta Europako Next Generation funtsak murriztearen ondorioz. Ondorengo egunetan Bilboko udaleko zinegotziek emango dituzte euren sailetako proiektuen eta diru partiden berri. Eusko Alderdi Jeltzalearen barne prozesuari dagokionez, albisteak oraingo honetan Gipuzkoatik datoz. Izan ere, Eneko Goia Donostiako alkateak eta Imanol Lasa Gipuzkoako Foru Aldundiko bozeramaile ohiak Gipuzkoa buru batzarreko presidente izateko lehian jarraituko zutela adierazi dute. Bai Goiak eta baita Lasak ere, bigarren bueltara pasatzeko haina babes lortu zituzten batzokietatik. Biek hautagai izango ez direla jakinarazi ostean, Maria Eugenia Arrizabalaga Gipuzkoako Batzar Nagusitako Alderdi Jeltzalearen bozeramaile ohiak soilik jarraituko du lehian. Arrizabalaga hautagai ofizialista dela esan daiteke, Joseba Egibar orain arte Gipuzkoa buru batzarreko presidente izan denaren babesa lortu baitu. Gure eskutaldeak Bagara ikusentzunezko maratoia antolatu du datorren azaroren 16erako. Hala, 12 orduko maratoia ikuskatu ahalko da geurean 11an, eta honen bitartez, herri bat bagarela islatzea du helburu gure eskuk taldearen esanetan. Online zuzenekoan, bizipen eta proiektu ezberdinak ikusteko aukera izango dugu. Gure eskuko kanalean zein 11 telebistan izango da ikusgai. Azaroaren 16an herri bat bagarela erakutsiko dugu. Eta animatzen zaituztegu ikuskizun presentzialetara joatea, baita online zuzenekoa jarraitzera. Elkartu zaitezte herrietan, ikusi ezazue gure herri ederra elkarrekin, gure herri librea.
hoietako pieza txiki bat gara, gure hizkuntza, gure kulturarekin. Sentitu, pentsatu, ekin! Denok elkarrekin! Herria gara, nazioa gara, euskara gara, eta erabakiko dugu gure esku dago! Gure esku dago! Ai, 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 Altsasun, pasaden ostegunetik igandera bitarte gauzatu dute Gazte Topagune Sozialista. Gazte Koordinadora Sozialistak eta ikasle abertzaleak taldeek antolaturiko jardunaldi hauetako ekimen nagusia, larun batean, gerra eta faxismoaren aurka eginiko manifestazioa izan zen. Urriaren 31tik azaroaren 3 bitartean izan da urtengo Gazte Topagune Sozialista Altsasun. 3 eguneko egitaraua prestatu dute Gazte Koordinadora Sozialistak eta ikasle abertzalekoek, askotariko hitzaldiekin, ikuskizunekin eta ekintzekin. Azaroaren 2an larunbatarekin manifestazio bat antolatu zuten. Gerraren eta fascismoaren kontra mobilizatu ziren eta gazteak sozialismora batzeko deia zabaldu dute Altsasuko kaletan. Gerraren, fascismoaren eta arrazakeriaren aurka borrokatzeko berme bakarra sozialismoaren eraikuntza dela aldarrikatu dugu, azaldu dute antolatzaileek. Jortia plazan amaitu da manifestazioa eta bertan egin dute topaguneko ekitaldi nagusia. Atzoko manifestazioan, sozialismoaren aldeko aldarriz bete genituen Altsasuko kaleak. Gerra eta fascismoaren aurrean, gazteok sozialismora batzeko deia zabalduz. Argi adierazi dugu Euskal Herriko milaka gazte prest gaudela, mezu erreakzionario eta atzerakoiei aurre egiteko, eta sozialismoaren alde borrokatzeko. Aktualitate politikoaz eta dituzten erronkei buruz hitz egin dute. Era berean Israelgo estatu terrorista salatu eta Valentziako dana hondamendiaren kaltetuak gogora ekarri dituzte ere. Ikuspegi internazionala erreibindikatzarekin batera GKS-ek eta IAK jakinarazi dute lan egingo dutela Euskal Herrian alternatiba sozialista indartsu bat sendotu dadin. Aurtengo topagunean, Euskal Herriko gonbidatu ugarik hartu dute parte gitarauan. J. Martina, Thatchers, Mirua, Eñautelorri eta Ibilbedi eta bar aritu dira emanaldiak eskaintzen, besteak beste. Baina askotarikoak izan dira, Altsasun izan diren bestelako ikuskizunak ere. Boxeoa, Jamagoren magia, Asierka eta Antxon Teileriaren hondamendia humor ikuskizuna, suhiltzaileen erakustaldia edota pilota partidak egon dira. Gizarte arloan, emakundek Euskal Autonomia Erkidegoan jazotako eraso matxisten inguruko zifrak eman ditu ezagutzera. 2024ko lehen 9 hilabeteetan, 5.278 eraso zenbatu dituzte. Egunon guztioi. Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan aurtengo lehen 9 hilabeteetan 5.278 eraso erregistratu dira emakumeen aurka. Hau da, 8%ko hazkunda izan da iazko aldi berean zenbatutako 4.879 erasoekin alderatuta. Emakumeen aurkako indarkeriagatik egunero batez beste 19 salaketa aurkeztu dira, Emakunderen datuen arabera Europa Presak jasodakoaren arabera. Eraso motei dagokienez sexu askatasunaren aurkako delituak 474 izan ziren 2023ko urtarriletik irailera bitartean, eta 550 zenbatu dira aurtengo aldi berean, 116 gehiago. Bikotekideak edo bikotekide ohiak eragindako indarkeriak berriz 6,9 egin du gora. Iaz 3.579 izan baitziren eta aurten 3.815. Era berean 8% igo dira familia barruko indarkeriagatiko salaketak, bikotekideak edo bikotekide ohiak eragindakoak ez direnak. 836 eraso izan ziren iazko lehenengo 9 hilabetetan, aurtengo aldian berriz 903 izan dira. Lurraldeka nabarmentzekoa da Gipuzkoan emakumeen aurkako erasoek 15,7 egin dutela gora, 1.723 salaketa jarri baitira aurten. 2023ko urtarrietik irailera berriz 1.498 izan ziren. Bestalde Araban zenbatu da emakumeen aurkako indarkeriagatik bigarren igoerarik handiena, 10,2 hazi da. Orotara 854 eraso erregistratu dira, aurreko urtean 766 izan ziren. Azkenik Bizkaian ere eraso kopurua handitu da, naiz eta Araban edota Gipuzkoan baino igoera txikiagoa izan den. Bizkaian 3% igo dira emakumeen aurkako indarkeriagatiko biktimizazioak, 2.691 delitu erregistratu dira. Iazko urtarrietik irailera bitartean aldiz 2.615 delitu zenbatu ziren.
Datuak kezkagarriak dira urtez urte emakumeen aurkako eraso kopuruak hazten baitoaz. Indarkeria matxistari jarraiki Arabaragoaz. Izan ere bertan, Arabako Lautadako kuadriak programa bat jarri du martxan, emakumei indarkeria mota honetatik alde egitea bideratuko diena. Proiektua, eraso matxistak jasan dituzten hainbat emakumerekin elkarlanean sortu dute. Arabako Lautadako kuadriak indarkeria matxista jasan duten emakumeekin batera, sendotze prozesu baten bidez eta kalitatezko arreta bermatuz, indarkeria honetatik ateratzea helburu duen elkartze zein ahalduntzeko gune bat sortu dute. Gunea Agurainen kokatu dute, eta indarkeria matxista jasandako 16 urtetik gorako emakumeei dago bideratua. Laguntza programaren sendotze prozesuaren garrantzia mahaigaineratu du Gustavo Fernández Villate, Arabako Lautadako kuadriako presidenteak. Programak ahalduntze individual zein kolektiborako emakumeen talde saioak eskainiko ditu. Gizarte hezitzaile zein psikologoz osaturiko talde bat izango dutelarik eskuragarri. Halaber, doako lege aholkularitza zein adingabeekin familia bateragarri egoteko haurtzaindegi bat eskainiko duguneak. Parte hartzaileek tokiko gizarte zerbitzuek eta gizarte ongizaterako foru erakundeak kudeatutako gailu publikoetarako sarbidea izango dute. Udalerriek ere laguntza eskainiko diete bertaratutakoei, kuadrillako erakunde feministekin koordinatuz. Honek laguntza eta babesa sozial eraginkorragoa bermatuko duela adierazi dute. Programara hurbildu nahi dutenak Lautadako kuadrillako gizarte zerbitzuekin eta berdintasun zerbitzuarekin jarri beharko da harremanetan. Hau ez ezik, Aguraingoa ez den beste udalerri bateko emakumeek bertaratzeko garraio zerbitzua izango dute eskuragarri. Iruñeko udalak Salvador Pinaki omenduko du azaroaren 6an. Pinakik, Nafarroako hiriburua urez hornitu alizatea albidetu zuen 1874an hiriak blokeo karlista jasan zuenean. Iruñeko udalak Salvador Pinaki omenduko du azaroaren 6an blokeo karlistan ura hirira igo zeneko 150. urteurrenarekin bat eginez. 1874ko azaroaren 6an berriro ere ura zerien Iruñeko iturriei. Tropa karlistek hiria irailaren 3 geroztik blokeatuta zuten arren, eta horretarako subizatik hornitzen zen ura moztu zuten arren. Salvador Pinakik aste gutxiren buruan gauzatu zuen Kaparrosoren errotaren inguruan aurkitu zuen iturburu batetik egungo San Ignacio Eliza dagoen lekuan zegoen hurbiltegira ura eramateko proiektua. Urori igotzeri esker, Iruñak karlisten erasoari aurre egin ahal izan zion, eta 1875ko otsailaren 2an blokeoa kendu zuten, Iruñako udalak azaldu duen bezala. Iruñeko udalak efemeridea azaroaren 6an bertan eginen duen ekitaldi programa batekin ospatu nahi du. Ekitaldi programa horrekin hasteko, Salvador Pinakiren omenez jarriko den plaka bat estalgabetuko dute kale nagusiko 14. zenbakian. Ura bizizan zen eta haren galdaketa negozioa zegoen lekuan. Gerora Kasa Santzena izenez ezagutuko den leku hori. Joseba Siron Saez Iruñeko alkateak eta hirigintza batzordeak parte hartuko dute ekitaldi horretan. Ondoren, hirigintza batzordearen saioan, haren figura eta lana aitortzeko adierazpen instituzional bat onetsiko da. Halaber, argi berdea emanen zaio aitorgitza gisa espazio publiko bat eskaintzeko proposamenari. Arratsaldean 7etan, Iruñeko alkateak Nuevo Casinon eginen den mahai inguru bat moderatuko du Salvador Pinaki eta Iruñeko lehen industrializazioari emandako bultzada izenburupean. Azkenik, azaroaren 6tik 10 fotokol bat jarriko da udaletxeko ezkaritzean Pinakik hirian utzi zuen eta kasu askotan oraindik ere goza daitekeen ondarean oinarrituta. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan zahar egoitzetako plazen 9% soilik kudeatzen dira egitura publikoen bitartez. Naiz medioak argitaratu duenaren arabera, gainerako 91% erakunde pribatuen esku daude, naiz eta plaza horietako batzuk titulartasun publikoa izan. Naiz edabideak plazaratutako datuen arabera, Araban, Gipuzkoan eta Bizkaian dauden 20.000 erresidentzia plazetatik soilik 9% dauka kudeak eta publikoa. Gainerako 191 erakunde pribatuek kudeatzen dute, gehienak irabazi asmoa duten enpresa pribatuek hain zuzen.
Aldundiek administratzen duten zerbitzua den heinean egoera ezberdina da herrialde batetik bestera. Datuen arabera, Araban erresidentzia plazen 30,60% da titulartasun publikoa, baina guztizkoaren 29,12% baino ez da kudeaketa publikokoa. Gainerakoak itunpeko plazak edo plaza pribatuak dira. Bizkaian banaketa antzekoa da titulartasunari dagokionez. 26% aldundiarena edo udalena baita. Hala ere, plazen 86% modu pribatuan kudeatzen da. Gipuzkoan ordea plazen 47% da titulartasun publikokoa. Gainerako herrialdeetan baino nabarmen gehiago. Hala ere, plazen 10% bakarrik kudeatzen da modu publikoan. Sindikatuek eta erabiltzaileen senideen elkarteen arabera, datu kezkagarriak dira plazaratutako hauek. Izan ere, sindikatuek eta elkarteek adierazi duten bezala, erresidentziak kudeatzen dituzten irabazi asmoak dituzten enpresek gastuak murrizten dituzte langileak kontratatzerako orduan. Ratioak desegokiak bilakatuz eta zerbitzua orokorrean okertuz. Gaur jarri du martxan Osakidetzak COVID eta gripearen txertaketa kanpainaren fase berri bat. Hala, astelehen honetatik aurrera, txertoa jaso nahiko lukeen herritar orok eska dezake horretarako aurretiko hitzordua. Arrisku taldei bideratuta hasi zen kanpaina pasaden urriaren 7an eta dagoeneko Eusko Jaurlaritzak emandako datuen arabera, ia 350.000 dosi jarri dituzte. Donostian, kalean lo egiten duten herritarren kopurua bikoiztu eginda azken 2 urteotan. Pasaden urriaren 23tik 24 gauean gauzatu zen zenbaketa, eta hiritarron harrera sarearen arabera, 413 pertsona zenbatu zituzten, 2022an baino 193 gehiago. Egoera hau kontuan hartuta, taldeak Lasairen aterpetxea irekita mantentzea eskatu du negu osoan zehar. Ekonomian, abereek jasan dezaketen mingain urdinaren gaitzari aurre egiteko, berau kontrolatzeko neurriak jarri dituzte martxan bai Jaurlaritzak eta baita Aldundiek ere. Oihartzungo arditegi batean identifikatu dute jada gaitz honen kasu bat. Arabako, Bizkaiko eta Gipuzkoako Foru Aldundiek eta Eusko Jaurlaritzak mingain urdina izeneko gaitza kontrolatzeko neurriak aktibatu dituzte Gipuzkoan kasu bat atzeman ondoren. Erakundeek asteak daramatzate ganadu guztiari txertoa jartzeko gomendatzen. Jaurlaritzak adierazi du 3 lurraldeek mingain urdini gabeko eremu izatari utzi diotela eta aberetan neurri sanitarioak hartu dituztela gaitzari aurre egiteko. Argi utzi dute mingain urdina ez zaiela pertsonei transmititzen, eta batez ere ardi aziendari eragiten diola, eta neurri txikiagoan behi aziendari. Horren aurrean nahitaezko zaio du txertoa jartzea 3 hilabetetik gorako aberei. Orain dela 4 urte desagarrarezi zen mingain urdina Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan Jaurlaritzaren arabera ardi azienda eta behi azienda guztia txertatu ondoren. Badatuela 2 aste Gipuzkoako Foru Aldundiaren Fraisoroko laborategian mingain urdinaren kasu susmagarri bat atzeman zuten Oihartzungo ustiategi bateko ardi batean. Laginak algeteko referentziazko laborategi nazionalera bidali zituzten eta iragan astean egiaztatu dute mingain urdinaren birusaren 8. serotipoa dela. Gaitza agertu den ustiategien 85 ardi 5 auntz eta 19 behi zeuden. Gaitza zuen ardiak gaitzarekin bateragarriak diren sintomak zituen, eta azkenean akabatu eginda. Gipuzkoako Foru Aldundiak ustiategiko gainerako aberen laginak hartu ditu eta guztiek negatibo eman dute mingain urdinaren PCR-ean. Aberen gaitz hori eltxoen ziztadaren bidez transmititzen da hausnarkarien artean eta orain dela 4 urte ere agertu zen Euskal Herrian. Orduan gaitza txertaketa espezifikoaren bidez kontrolatu eta desagerrarazi zen, eta frogatu zen txertaketa eraginkorra zela gaitz hori kontrolatzeko eta gaitzaren aurka borroka egiteko, eta 2022aren amaieran gaitzetik libre geratu zen. Joan den astean baina EAeko agintarieko hartarazi zuten gaitza agertzeko arrisku handia zegoela inguruko egoera epidemiologikoa zela eta beltzainei dei egin zieten aberen txertaketak areagotzeko gaitza agertza prebenitzeko eta edozein susmo izan ez gero ahalik eta azkarren jakinarazteko. Aste honetan, kirol arloan, gimnastika, saskibaloia eta eskubaloiari buruz mintzatuko da gure kolaboratzaile Jon Hernandez. Kaixo, zer moduz, kirolari dagokionez, gaur gimnasiarekin hasi behar du. Izan ere, 8.500 sale baino gehiago gozatu zuten munduko gimnastika erritmikoko
Izar konstelazioarekin Barakaldon. Bilbao Exhibition Center hain zuzen ere, ospatu den 18. Euskal Gym nazioarteko galan pasaden larun batean. 2024ko Parisko Olinpiar Jokoetako podium olimpiko osoa egon zen. Alemaniako Darja Bartholomew, Bulgariako Boriana Kalein eta Italiako Sofia Raffaeli urrea, zilarra eta brontxea Parisen ikus-entzuleak unkitu zituzten. Olimpiara domina irabazleen gain beste figura batzuk ere aritu ziren Bizkaiko tapizean, hala nola Alemaniako Margarita Kolosov, Esloveniako Ekaterina Bedeneva edo Italiako Milena Baldassarri diploma olimpikoa lortu zutenak jokoetan. Estiliana Nikolova, Helene Kerbanov, Espainiako senior taldea eta Eneko Lanbea ere munduko mailako erreferentziazko ekitaldi honetan izan ziren. Gainera, beste aldetik, saskibaloiari buruz ere hitz egin behar dugu. Emakumezkoen Endesa Ligako 5. jardunaldian Ardoik goi mailan lehen garaipena erdietsi zuen, etxean, Zeltari 81 eta 72 nagusituta. Partida osoan zehar aurretik joan zen talde nafarra, eta 47 eta 40 emaitzarekin joan ziren atsedenera. Azken laurdenean gauzak estutu egin ziren, baina Ardoik aldeari eutsi ahal izan zion. Kutxaban Araskik berriz ezin izan zuen irabazi, lehen laurdenetik Osono Jairisek izan baizuen aginte makila. Bigarren laurdenean ere gidoi bera izan zuen partidak. Atsedenera, 28 eta 36 heldu ziren. Hirugarren laurdenean indarrak aitu zaizkie eta azkenekoen markagailuko aldea jada handiegia izan da. Porrota honekin talde gasteiztarrak sailkapenaren azken postuan jarraitzen du garaipen bakarrekin. Lointek Gernika Bizkaiak ere porrota jaso zuen Kadin Laseuren aurka, 75 eta 72. Gernikarrek azken unera arte borrokatu zuten, baina sorterik gabe eta jaurtiketetan asmatu gabe oso zaila izan zen etxetik urrun irabaztea ligan. Orain, 2 asteko geldialdia izango dute azaroaren 14 arte. Ferrolen aurka izango da urrengo partida, Malosten. Valentziak eta IDK Euskotrenek elkarren aurka jokatu behar zuten partida berriz atxeratu egin da Goialdeko borraskak Valentziako erkidegoan eragin duen egoeraren ondorioz. Azkenik, eskubaloiari buruz ere hitz egin behar dugu. Polonian konpromiso erabakigarriaren bezperetan Super Amara bera konfiantza erregaia kargatu zuen. Etxetik kanpo zuen bolada txarra haustean Atletico Guardesen etxean eta lidertza galdu zuen Imanol Alvarezen taldea 26 eta 27 nagusitu ostean. Oso berdinduta eta boladaz bolada joan zen partida. Donostiarrek jakin zuten talde galiziarren azken erreakzioari eusten. Gipuzkoarrek 45. minutuan 17 eta 23 gehiengo handiena lortu ostean etorri baitzen. Imanol Alvarezenek jakin zuten etxeko taldearen baloi galtzeak baliatzen alde handitzeko, baina azkenean sufritu egin zuten garaipen garrantzitsu bat lortzeko. Pistara beti gogorra den garaipen sufritua. Asteartean Zumaian 7:30 motivemarket.com Gijon etorriko da. Oraindik punturik gabe dagoena, baina kontzentratuta egotea komeni da, ez Lublinera joan aurretik pentsatzen hastea. Bestalde, beti onak eta Zuazok ez zuten garaipenerako aukerarik izan. Etxean jokatuta ere, Costa del Sol Málaga, 27 eta 30, eta Rocasa Gran Canaria, 18 eta 27 talde aurka urren zurren. Uraldetik besterik ez. Beti bezala, Amaikaren webgunea eta sare sozialak eskurregai dituzue informazioa zabaldu nahi izan ezkero. Ondo izan eta bihar arte. Horietan ere, inkluso, generoen artean
sortzen den dominazio, sumisioaren logika hori eta nola reproduzitu egiten den, eta nola batez ere neska gazteek ikusten dut, ez mutil gazteen kasuan pornografia ikusten dutela baizik eta pelikula romantikoetatik neska gazteek ikusten duten eredu hori gero nola trasladatuko dute egunerokora, ez? Horrez dago kezkarik gauza sutilen bitartez eta ez bereziki esplizituen bitartez, pornoaren kasuan, barneatzen dituzte alik eta modu errazagoen balioak eta jokabide batzuk ez dituztenak pentsatzen edo inkluso kritikatzen ere egiten. Hauko familia, hemen txai Mirani eta gure kanta berriak aurkeztera gatoz, beraz, animatzen zaituztegu Amaika Telebista piztera, bizi musika saioa ikustera eta adisaretara. Laizten arte, agur! Eguzkizpiak ikusten zeraia da, ta oraingoan ilargia da nire maitale bakarra. Amizaizuak gauero burutik kendu nahian, urduritasunak izerdiz betetzen dit gorpuz osoa. Biharamunean pentsatzen, zeruan izari eskorrak daude, desio bat buruan bizitza berri bat, mundu berri bat. Da, bide berria eta uste kapean, pauso bat eman, tapa batean, hasi naiz korrika. Aizea gogon aurpegian, malko bana begietan, helmugarik ez duen norabidean. Biharamunean pintxatzen, zeruan izari eskorrak daude, desio bat buruan bizitza berri bat, mundu berri bat.
aukera jada egina eta orain heldu eskutik. Gorroto